Atzo jarri zuten martxan lotura autobusa eta protestarekin estreinatu zen. Gaur giroa baretuta, baina udaltzainen kontrolpean. Etxebarrikoak ez ziren autobusak ezin dira barrura sartu eta bidaiariak oso haserre daude. Esto es una vergüenza, es reírse del público. Creo que teníamos que ponernos todos los de Galdakao en el gallo para los que van de Etxebarri al hospital que queden allí, que vayan andando. Lotura autobusa 20 minuturo etortzen da eta bidaiariak nerbioi kale honetan uzten ditu, baina hauek metroraino oinez joan behar dira eta guk zenbat denbora tardatzen den kalkulatuko dugu. Bidea egin ostean badakigu erritmo azkarrean 7 minutu eta erdi igaro dira. 550 metro daude metro geltokiraino, baina bidaiari askok denbora gehiago behar dute. 10 minutos andando. 10 minutos, ir y volver. Eta horri gehitu behar zaizkio beste hainbat arazo, eguraldi txarra edo ordua esaterako. Que nosotros venimos a las 10 de la noche. ¿Quién pasa por ahí? El día que llueva o gente que esté incapacitada. Halare, Etxebarriko bizilagun asko ez dira eurenetik irteten, ez dute herrian garraio berririk nahi. Galdakotik Basaurira joan beharko luke. Hasta la puerta a puerta, que se queden allí. Entonces, ¿esto qué es una estación de autobuses? Udalak momentuz ez dira ados jarri, Bizkaiko Foru Aldundia zerbitzu juridikoekin txosten bat burutzen ari da, udalek bete beharko dutena.